P118 B jarrialdia, bigarren jarrialdi ingo dugu. Lehenengo jarrialdi horretan indugu refentatu, zilindratu desbastean, ondoren bukaera eman diogu refentaketai eta bukaera eman diogu zilinteketari. Vale, simulazioan jarririkan, hemen eskuineko botoian behin simulaturik, behin simulatzen dugunak eskuineko botoiari eman da, atzaltzen zegoen crea faceta de cuerpo. Horri eman eta ondoren sortzen digu hemengo gorputz hau. Vale. Baina hasten gara bigarren jarrialdiarekin. Hortarako fitxero eta salbatu egiten dugu B bezala. Hau da bigarren jarrialdia. Vale. Guardar. Vale, esaten guaietz. Eta egiten dugu selekzionatu geometria gehi gure gorputz fazeteatu hori, bia selekzionatu hori daudela, modifikar, transformar eta simetria. Eta lehenbezala giratu egiten dugu dena. Ben giratuta daukalarikan, mekainizatzen hasteko moduan gara. Honako hau, eskuineko botoiarekin, esaten diogu tipo de cuerpo eta esaten diogu estoka dela. Vale. Eta doble klik bidaltzen dugu bolsa de solioz. Hemen raiatu azaltzen zaigu, zer esan nahi honek? Ba, simulatzeko garaian, materiala, bai, lehenengo jarrialdian mekainizatuta daukagula. Vale. Eta bain, claro, berdin egiten dugu, zen mekainizaketa hau da daukaguna, ez? Vale, orduan, zer egin behar dugu? Ba, hemen daukagun hau, bota eta berriro egin. Horre daukagu, hasten gara. Bueno, kapak fresadoratik ezagutzen ditugu, hemen lerro bat beharko genduke refentaketa egiteko, bai, hortaz, egokiena da grupos de trabajo honetan joan, beste batein, bai, nuevo grupo de trabajo, eta honi ditzen zuen refentaketa. Vale, eta hor egingo dugu lerro bat, besterik gabe. Orduan, paletan, lerroa, eta esateo horizontal, vertikal, eta Z0an. Eta hortxe dako, nahi baldin badugu puntu bat egiten dugu 0,0an, konektatzeko, eta bestea X berroita magostean. Eta konektatu egiten dugu puntua honekin, eta puntua lerroa, eta mugatutaka. Eta hori erabiliko dugu refentaketa egiteko. Bueno, hasten gara, lehenengo erremita. Botatzen dugu nea, esaten dugu desbaste, eta azkenekoan refrentatuen behar dugu. Vale? Orduan, refrentaketa honetan gogoratu, kontrol de dokumento honetan, oain atzekaldea dauzkala minusen da hogei. Bai, eta biterdi aurreaka. Vale? Izten dugu, refrentatzeko hemen dakagu, 0,1 desbaste hori egin eta 0,1 usteko, eta esaten diogu hemen hasi behar dugula, eta ja bukaera jartzen digu berak, eta hor bukatu. Vale? Iniziar ematen diogu. Refrentaketa desbaste egina. Ondoren, pasatzen gara geometria hasieran induguna, eta ingo dugu desbastatu honeaino, paretontan daño. Vale? Hau botatzen dugu, eta esaten diogu berdinarekin egin nahi dugula desbaste bat. Gure kasuan, kanpokoa. Berdin, hemen hola dakau, 0,5 utziko dugu erradioan bukerarako, eta esango digu, hasi nahi dugula hemengo kurbo honetan, edo puntu honetan esan da berdin zait, bai, kanpotikan, arantz, eta bukatu nahi dugu, lauki beltza geziaren punta, hor, hemen kanpoan. Eta iniziar esaten diogu. Zer gertatzen da? Erremintakren angelua 80 gradutakoa, bai, ez da hemen sartzen, atzea joingo ligukelako. Bai, ikusten da? Bai, orduan ez da sartzen. Angelu gaizki jartze baldin badiogu, pieza hau airean bidaliko liguke. Hau, atzapar biguinakin helduta daukagu, angelua jartzen diogu gaizki, talonatu ingo luke, errekesan erremintaren atzeak joko liguke, eta pieza airean jungo litzaiuke. Orduan, hori saiesteko trukotxo bat daukagu. Lehenik eta behin, erreminta honekin desbaste egiten dugu, baina argi esaten diogu ez sartzeko X minus honetan. Zet, bado edo bano honetan, edo arteka honetan ez deila sartu. Mugatu egiten dut, argi honekin, Eta rehacer esaten digu. Bueno, orduan zeiten da, zuzenean uzten digu. Vale, orduan, esan diogu ez sartzeko ez da sartzen.
Ondoren, egiten dugu, berdina, baina 55ko plaka daukagun honetan, bai, gainea botatzen dugu, eta orain esateo, sartu, trajektoria berdina, baina esaten dugu soilik materiala, eta urruntzen da milimetro bat. Hoi da erretirata. Orduan zer egiten du, detektatzen du aurreko erremintak zer utzi duen, eta bakarrikan jango digu hemengo hau, ze 55koa sartu daiteke ona. Vale, orduan, oain, esaten digu iniciar, eta soilik jaten digu horkoa. Argi, hau, desaktibatuta baldin baduzue, ez dizu ezer egingo, ez dizu ezer egingo, ez dizu ezer egingo. Vale, orduan, honekin lortu dugu desbaste bat egitea segurtasunarekin. 80ko batekin desbastatu dugu aldan guztia, 55ekin esan digu sartu X minus horretan, eta solo material. Orduan jaten digu bakarrikan gelditu den materiala. Vale? Bueno, eta ja azkenik, bukatzeko, egingo genduke 3. erremintarekin, hemen refrentatzen ez da batxo berrean, zer leheno refrentatu dugu, orduan ja pasada batean, egingo liguke hau dena egin. Orduan kontornoarekin, bai, exteriorra, CRC aktibo, eta hemen bai, erradio txiki bat egite baldin badio bikoa hobeto. Ba, hemen hasiko gara, kanpotikan, eta bukatuko dugu argi, kontrol eta shift, hemen, eta kanpora xoateko gara, txaflana barne. Vale, hau lehen jarrialdian egina dago, orduan bigarren honetan ez da gau zergatikan egin berrikan. Vale, hemen hasiko da sarrera tangentzial bat eginez, hemen digan junko da, eta hemen sarrera tangentzial bat egingo dio. Eta iniziar esaten dugu. Eta hau izango litzake ja pieza bukaturikan. Nola ikusten dugu honako hau? Ba, oan jarriko dugu. Rebobinatzen dugu. Eta martxa mateo. Refentaketa, zilindraketa desbastean, eta barkatu, hor gelditzen zen material hori, eta bukaera. Eta honela gelditzen da pieza bukaturik.